dezagun humiltasunez, gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatuak izaneko. Apokalipsian irutik. Nik Joanek ahotsa entzun nuen zerutik esaten. Idatz ezazu. Zorionekoak aurrerantzean jaunarekin bat eginik hiltzen direnak. Bai, dio Espiritu Santuak. Atseden hartuko dute beren lekeetatik. Lagun baitituzte beren egintza onak. Jaunak esana. Jesucristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zuen, berenkatua zuaita, zerulurren jauna, gauzaua jakin zuei eta burutzuei gorde, eta jende xumeari agertu bai dizkiozu. Bai aita, ala izan duzu gogoko, niri aitak dena eman dit, eta ez du inor semea ezagutzen aitak baizik, ez da aita ere semeak baizik, eta semeak agertu nahi izan dionak baizik. Zatozten egana nekatu eta zamatu guztiok, eta nik arituko zaituztet, hartzazuen nire uztarria eta ikasi digandik, gozoa eta bihotza palagai naiz, eta arkituko duzuen zuen arientzako atsedenak. Nire uztarria lehuna baita eta nire zapa marina. Jauna, esana. Biblia irakurtzen dugularik, askotan agertzen den kontzeptu bat da jakinduria.
Jakinduria, esan genezake, estimazio handian azaltzen da Biblian. Gizakiok bilatu behar dugu errealitate bat bezala. Eta Biblian agertzen zaigun jakinduria ez da, esateko modu, tituluak bilatzea edo ezaguera eduki asko eukitzea gure buruan. Memoriz gauza asko ikasi, edo mundu ontako titulazio importanteak euki, edo doktoradoak egin, jakinduria gauza askozaz ere sakonagoa bezala agertzen zaigu Biblian. Batez ere, biziari eta ontasunari lotua. Hau da, jakinduriak argitasuna ematen digu gure izaera zein den ulertu ahal izateko. Pertsonatzako ona, mesedegarria zer den ulertzeko, kaltegarria zer den jakinean izateko, pertsona ezagutzeko, pertsonari laguntzeko, eta ontasunarekin ere oso lotua dago. Hau da, batez ere, mesede hori bilatuz, gizarte mailan pertsona bakoitzaren egoeran denetan. Eta jakinduria agertzen zaigu oso estimatua jakoikoak hala estimatzen duelako. Eta askotan, Biblian agertzen zaigu munduaren ikuspegitik pertsonarik sentzioenak jakinduri askozaz ere sakonagoa handiagoa daukate, eta gure esperientziak ere hala erakusten dugu. Eta jakinduria aipatzen dugu horretan ezinbestekoa dugu gure izaera zer den, zer geran, non gauden, nondik gatozen, nora goazen kontutan edukitzea. Eta Jesusek galdera guzti horiei erantzuna eman nahi die. Guk erantzuna hartzea nahi du Jesusek, uler dezagun zer geran, nor geran, nondik gatozen, nora goazen. Esan genezake, zergatik gauden munduan, zein dan gure bizitzaren esan nahiak. Eta Jesusek nahi du hori, errealitate hori ezagutu dezaguna, argia eman nahi digu, jakinduria guri transmititu nahi digu, batez ere bakea senti dezagun gure bihotzean. Esan genezake, jagoikoak horixe transmititu nahi digula, eta liburu santuak eta bereziki evangelioak eskutan hartzen ditugularik, horixe da erabat Jesusek ezagutzera eman nahi diguna. Jagoikoak eginean gerala. Gure bizitza ez dela kasualidade huts bat. Mundua ez dela besterik gabe sortu, baizik eta jagoiko ahal guztidun batek egin duela. Eta jagoiko ahal guztidun horrek maite gaituela. Eta gainera errukitsua dela, zoriontasuna eman nahi digula. Gure bizia, mundu ontako bizia, ibilbide bat dela, lehen edo berandu bukatzen dena, baina ez duela heriotzak azkeneko hitzik, baizik eta heriotzaren ondoren ere badagoela bizitza. Gaurkoan, Fermina despeditzeko hemen elkartu gara. Berak fede sakona eduki du, jangoikoak emandako jakinduri hori eduki du Ferminak biziari dagokionez. Txikitan, fedea jaso eta azken arnasera arte jangoikoaren errazia zen txikio dengo asten ere horiadura ematen egon nintzen berarekin. Bere azkeneko urte hauetan, erigintzatokatu zaila etxen erretiratua zegoela, baina frankotan egon naiz berarekin. Eta antxegotu ginean sukaldean, komunioa ematen nion, tertuli pixkat dukitzen nion, eta beti irriparrez hartzen nion. Dagoz bat asko balio duena. Eta gaurko hontan hemen txerkatu gara. Bere bizitzaren bukaera honetan atsedena hartu du Ferminak. Eta eskatzen dugu jagoikoari atseden hori izan dadila bere ondoan. Zoriontsu izan dadila jagoikoaren ondoan Fermina. Mundu ontako lan guztiak, famili, basarri, egindako lan guzti horiek jangoikoak saritu nahi ditu eta bere eskuetan uzten dugu Fermina. Jakinik, hildakoekiko gure harremana
ez dela heriotzarekin batera bukatzen, aldatu egiten dela baizik. Horregatik eskatzen diogu, gu egin gaituen eta maite gaituen jangoikoari hartu dezala Ferminen goiko zeru hartan, berak handik gure alde egin dezala. Segideok, egin dezagun otoitz guztiok batean egitza osaren aparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jaiko guztizona, Fermina zure sarritzariaren sandamenerako eskaintzen dizugu opari hau, eta ustez eskatzen zure semea salbatzania ikortu duena, epaile errukitzu arki bezala, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
jango igual guztiun beti ere horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera guztien alde egitea, gu guztiok betirako hil ez daitezen. Gehiago oraindik bere bizi eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi daitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean goresten zenugu, pozez beterik kantatzen dira. Berak, saldu zuzenean eta bere gogoz gurutzeratzeko ala hobiak du, eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikasleei eman ziren esanez. Hartza zuen eta jan guztiok ondatik, hau bere gorputza data zuentzat emango dena. Ajalondoa berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman ziren esanez. Hartza zuen eta edan guztiok ondatik, hau bere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isurik dena, egiztu ere hau nire goikarik. Eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sartitzari onartu behituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztietan egin gure izan. Eramazu baitasun osora Francisco gure kasatuarekin, Francisco gure zerekin, eta bizizan guztekin batean. Gogoan izan jauna bizte betxara bedera almandoren gure zenukiak, terminal eta gure hilako guztiak. Abetzatu zeure arpeiaren argita. Errokizakizko garran guztiontiko bizitza eritxin dezagun, Angelparen amamadian duartuarekin, haren zenar oso santuarekin, apostolo santuarekin, eta nirekin eta izan guztietan, gure erizide izan diren santuekin. Haiekin batean horrez zertagun, Jesu Kristo zure semearen ditan. Espiritu Santuarekin batean,
Saltzailak aginduta erakutsiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaituzu bakea gure eginotan, zure errukiak eskerrikakutik garri bizi daitezen, eta estuarietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan ala apostoluei, bakea uzten dizuet nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoak bezala, emaiozu elizari bakea eman batasuna, errege biziko izera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskutik eman gabe, emaiozu bakea. Frango ikarekin jotza, Hona hemen jangoikoarekin jotza munduko bekatua kentzen duena, zoriontsua jaunaren iratetua.
parrokiaren izenean eta familiaren izenean eskerrik asko gaur hone etorri zareten guztioi. Familiari, une Sabina hauetan laguntzera, Ferminak gure senideari azken agurra egitera eta jargoikoari bere harimaren alde erregutzera. Ohitura dugun bezala, igandean, meza nagusian berriz ere gogoan hartuko dugu bereziki Fermina. Eta orain, kanpo santu aldera nik aurretik azken erresponsoa errezatu dezagun. Gugatik izinena senide honen partez berez bereagatik gure aita Jaiko jauna, zure semean bere gorputz santuaren sakramentu utzi ditu bideko janari. Egizu, zure ongi naiz, Fermina gure senidea sakramentu horren bidez irits dadila Kristoren betiereko mai berera. Errege biztiretan, gizaldi eta gizaldietan. Jauna zuekin, bere ikaza itzatela jaiko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren bakean.